Egunon eta ongietorri guztioi urteroko zita honetara. 2020 urteko otsailaren 20 dugu gaur. Tolosako kasino elkartetik, Idiakez jauregitik ari gatzezkizue zuzenean, eta esan bezala, ostegun gizena da Tolosan. Egunon bai, eskerrik asko beste behin, gurekin bat egiteagatik 28 kanalarekin eta Tolosaldeko atariarekin hemen inauterien hasiera honetara. Bulegotik edo autobusetik ariko zarete seguraski, ordenagailuan naiz telebistan, baina kontua kontu festa honen hasieratik urrun behintzat. HKB honetan lagun izan nahi dugu, eta Tolosako inauteriak distantziatik bizitzen ari diren horien alde minutuko isilunea egingo dugu. Etorri beraz. Eguerdia pasatxo arte hementxe izango gara hitzeak esan duen bezala, Plaza Berri, Plaza Zarreko giro hau zuei helarazteko, beraz, esan bezala hementxe geratu zaitezte, gurean baita festa. 11:30 pasatxo dira orain oinatz eta gauza bakarra jakin nahi dugu guk eta zuek ere seguraski bai Plaza Zaharra nola dago edo zer dago orain Plaza Zaharrean, eta horretarako Josu Artutxa lankidea beran izango dugu protagonistekin eta bat baino gehiago aldamenean dauzkala uste dugu. Josu. Inauteri zaleok, Tolosarrok kaixo eta ongi etorri Plaza Zaharrera, hemen sekulako giroa daukagu ja. Jendea gerturatzen ari da eta geroz eta jende gehiago bilduko da plaza honetan 12etako txupinazorako prest. Baina lehenago beste gonbidatu batzuk ditut hemen aldamenean, izan ere hauei tokatu zaie, udaltxistulari bandako kidei tokatu zaie inauteriari aurrera pausu batero ematea, lehenago hastea inauteriak zezuek jotzen aritu zarete, Jon Garmendia eta Inigo Azkue, egunon? Egunon. Esaten nuen zuei tokatu zaizuela lehenago hastea pixka bat, ezta? Bai, txistulari bandak egiten deuna da, beti txupinazan aurretik, gaur 11 eta 4 inauteriko 8koa joaz, iten dugu igandero iten dugun buelta berdina. Bai. Eta pixkat helburua zer da, jendea gerturatzea Plaza Zaharronta edo jendea abisatzea inauteri gaztadi joazela edo? Ba, helburua hala izangoa, jendea abisatzea inauteri gaztadi joaztera eta txupinazola izter dela eta inauteri doinu batekin abisatu. Bueno, zuek gaur bakarrik ez, inauteritan zehar ere jotzen arituko zate, bi hartik hasita, ez? Ozenki txistulari taldeekin hasita. Bai, bihar goizen iten dugu, ez udal txistulari bandak baizik eta txistuko ikasle taldeakin, ozenki taldeakin iten dugu kalejira bat goizen, eta gero txistulari bandak izaten dugu igande goizeko diana, arratsalden zezenak, eta gero asteartean goizen albora da, eta atxaldean berriro zezenak. Inauteri kompletu, nahiko sok behintzat zuentzat. Bai, guk kompletu izate dugu egitarago inauteritan. Ba, hola utziko zaituztet, egun gehi eukiko dituzue, inauteritaz gozatzeko eta ondo pasa. Berdin, eskerrik asko. Eta lankideok beste gonbidatuk ere batzuk ere batituko hemen, aldamenean, izan ere pintxana txarangak aurten, gaur aterako den pintxana txarangak aurten 80 urte betetzen ditu, eta bertako bikide dauzkagu gurekin. Iban Arostegi eta Julen Gorostiaga. Egunon, bikote? Egunon. Zer moduz gaude? Ondo, gogokin. Urduritasun puntu batekin. Urduritasun puntu batekin? Bai, eta gustuare, bai, azkenen urte hurrena dakau aurten, eta urte guztia egun honetzai pasatze dugu, así que gustoa. Bueno, pintxana txaranga berezia, oso berezia, 150 musikari biltzate, zuek ez da gizte jotzen ateatzen zaten? Ni normalen tamborrakin ateatzen naiz. Ni klarineteakin. Tamborra eta klarinetea, bat aurrek alden, beste atzek alden. 150 musikarin arten entzute altzeate edo. Nahiko burrunda izate dugu asko galako, baino... Hoxe, aurretik atzeko gezian zuten, atzetik aurreko kila jazgain zuten ez, baino... Hori da, seinala bintzat denak elkarrekin goazela eta denak beti aurreaka eta... Bateagoa zen, ez dakit bateagoa zen, baino... Hoi pentsatzen dugu behin. 80 urte esan dugu, asko dia, eta errez esatea, 80 urte. Harakin kuadria bat hasi zen, oain ja 150 pertsona zate, zapik ere pentsatzen dut aurtengo kasiorako ateratakoak. Berezia izango aurtengoa? Bai, egia esan, bai, azkenen, zorbait berezia nahi izan dugu, eta, bueno, ateraite du zapi batzuk, gero baita pultsaira batzuk ateraite du, eta, bueno, gero, txarangakin bateare baita, aurretik hande, ikusiko zuen, gertuatzen balen bazatea gero ikusiko. Sorpresa. Bueno, sorpresa txiki bat. Bueno, gozatu ostegun gizenaz, pentsatzen dut gozatzeko denboa aukiko zuela, zezen plazara igo, jetxi, gero dantzaldia berdura plazan. Ondo pasa eta inauteritaz ere
gozatzeko aukera izan dezazuela. Eskerrik asko. Bai, zuei, eskerrik asko. Ba hortxe, bi gonbidatuen hitzak, zuei emango dizuet pasoa, zeni udaletxe aldera joateko intentzioekin nago. Eskerrik asko Josu, eskerrik asko txistulari eta pintxana txarangako kidei ere. Erraz esaten da, baina 80 inauteria zemarka jarrai dezatela beste hainbeste urtetan, heldu eta gazte, gizon zein emakume egun berezi honi musika eta umorea oparituz. Bai, zorionak pintxana txarangari ostegun gizena urtero berezia izaten baldin bada, zalantzarik ez dago aurtengoak beste distira bat izango duela beraientzat, goza dezatela beraz, topera. Eta urteurren bat aipatu dugunez, beste batzuekin ere gogoratu behar dugu, egia esan inauteriek urtero ospakizun estrak izaten dituzte, eta aurten ere badira kandelak piztuko dituzten talde gehiago itzea. Bai, pintxana txarangaz gain, Berazubi auzoko danborradak 25 urte beteko ditu aurten, Zaldunita bezperan, danborrak astintzen, eta Txinparta elkarteak ere 80 urte beteko ditu. Joan den igandeko pregoi kontzertu berezi hartan, omenaldi ederra jaso zuten egia esan, Tolosako musika bandak Ron Kaliente elkarteko kantua eskaini baitzien. Inauteriak hori dira ezta, beti berdinak, baina beti desberdinak. Errepikapenaren festa izan litezke, baina ez daude bi inauteri berdin, eta hori zuek inauterizaleok inork baino beto badakizue. Bai, urtero esaten dugu, beti berdin eta beti desberdin direla, gu bezala, 28 kanaleko eta atariako langile ontzat, egia esan urteroko erritual txikia bilakatu da ostegun gizenean goizean goizpratazarara etortzea, baina urtero aldatzen da bidean zerbait, eta kaso baten bat konturatuko zen oinatz, aurten guk biok txilauak ere berritu ditugula, bengoz. Hoi da, dotore jantzita etorri gara momentuak merezi duelako eta kolore berriz ekingo diegu aurtengo inauteriei. Eta aurtengoari beste kolore batekin begiratuko diotenak Inkansables txarangako kideak izango dira. 2008ko Kabialai Kutxuna saria jasoko baitute minutu gutxi barru. Urtero Kabialai elkartearen txarangan ibiltzen dira inauterietan, eta gau batzutan beraien kontura ere bai zehazki, gaur 43. ostegun gizena izango dute elkarrekin Kabialaik eta Inkansablesek, beraz, bejonde hil hauei ere. Ibilbide horren aurretik hasi zuten eurena Hernani, Bilabona eta Tolosako zenbait musikarik eta mende erdia ospatzera doaz laster. Txarangen mundua profesionalizatu izanaren errudun ere bada Inkansables, alderdi musikala lantzeko moduengatik. Zalantzari gabe merezetako errekonozimendua izango da txarangazalek ederki ezagutzen dute Inkansables, Inkansablesen erreportorioa eta Inkansablesen saioen ordutegi zehatza ere bai. Haien txapuzena txarangeroek esaten duten moduan. Txarangetan txarangena izan dira eta oraindik ere egia esan halaxe dira. Tolosako inauterietan ia egunero izaten dugu haiek jotzen entzuteko aukera, kalderero gauetik hasita eta gaurkoa ere plaza ederra izaten dute. Festen hasieratik hemen baitira Inkansablestarrak. Esan diteke ostegun gizenaren suspertzea hasieratik ezagutu duela Inkansablesek, lehen aspaldi pintxana txaranga baitzen ostegun gizenean kalera ateratzen zen txaranga bakarra. Eta hau hemen ari gara itxildu gabe, baina Josu lankidea azkar dabil eta plenoretoan behar du momentu honetan protagonistarekin elkartuta, kaixo Josu? Bai, lankideok hementxe, udaletxeko balkoian leku privilegiatu honetan gaude, eta nire ondoan daukat aurtengo Kabialai Kutxuna izan den Inkansables txarangako kide bat, Igor Agirre, egunon? Kaixo, egunon, bai, Josu. Zer moduzga, urduri, ondo? Ez, lasai egia esan. Gure partetik, behintzat, ni oso lasai. Beste kontu bat izango da, txupinaza bota behar duten lau aukeratu horiek ez, nolango dian momentu honetan. Bueno, ikusten anagatik ja plaza betetzen ari da, hemen leku privilegiatu honetan gaude, zuen txarangakoak ere hor ikusten ditugu, gaurko eguna berezia izango da zuentzat, ezta? Bai, bueno, ostegun izena beti da berezia, ez? Batetik Tolosarrak izan da, festan hasiera dalako, eta bestetik sekulako giroten dalako kalen. Gaurkoa, aurtengoa noski berezixegoa, txupinazoan beste honetatik zaituko zaigulako, tokatuko zaigulako, baina bai, beti da berezia, egia esan. Bueno, eta aurten gainera, 71an sortu zen Inkansables txaranga, urte hurren berezia daukazue, zerbait prestatzen ari zarete behintzat? Bai, urteurrena behi da, planteatzen ari gana, bazkari xume batzuk bai herri bakoitzen itea, sortzaien herritan, Tolosa, Bilabona eta Hernani, kasu, eta planteatu eta egikaritzen nahi dan asunto bada liburuarana, ez? Bertan biltu nahi ditu historiak, txarangaren kontakizunak eta baita argazkiak
eta nolabait abesti batzuk disko batekin, pixkat rekopilatorio modune bai baliko dugun gauza bat. Eta urtengo inauterietan zer, ostongi zenean bakarrik etzarete ateatzen zuek, eta kaldererotan hasi zineten gainera? Bai, kaldererotan hasi ginen, gaur hemen Kabelai elkartekin haituko gea, gero aurrera elkartera goaz, gauean berriz Kabelai elkartera, bihar ere bai, larun batean ere bai, igandean herritik eskapo egingo dugu goizean, astelenean ere antzeko zerbait, eta asteartean berriz Tolosara, topera. Topera beti bezala, txaranga, inkasales txaranga, beti topera. Bai, bueno, egia esan Euskal Herriko txoko gehienetan aitzen gea, badaukagu nola baiteko egutegi nahiko betea, eta inauteritan de alaxe egokitzen zaigu bai. Ba, ondo pasa ez duzuela, disfrutatu gaurko egunaz batez ere, eta eskerrik asko. Zuei ondo pasa? Ba, hortxe, Igor Agirreren hitzak, eta zuei ustiko zaizu ez, berehala segituan hasiko da hemen txupinazoaren pregoia. Eskerrik asko Josu, ez da lan erraza izaten ostegun giztenean, kazetariek pleno aretoan edota udaletxeko balkoian egiten duzuen lana, beraz, animo. Bai, gaurko egunez normala da emezela, denok hartu nahi izaten dugu irudirik onena, irudiz zoragarri hori, Tolosarroi oioi purdia jartzen digun hori, eta egia esan privilegio galanta da kasinoko balkoienetatik guztia ikustea. Plaza minutu gutxian urtero bezala, bete zaigu, oinat. Hori da, plaza bete zaigu, txaranga doinuak ere entzuten dira, ikusten dugu Solana kaletik barrena badatorrela, onostegun gizen ere hemen inguruan ikusi dut, hemen azpian dugu kasino azpikalde honetan, eta minutu gutxi barru, suziria bota, eta 2020 urteko inauteriei hasiera emango diegu. Bai, onostegun gizenekiaz, agur esan zigun, hala iragarri zuten, baina ikusten duzue bizi-bizirik dagoela bai bera eta bai bere konpartsa eta iristear dira plazara ezakit lekurik egongo den beraientzat. Hori da, esan dezuitzea, ostegun gize bere txerri mobil horretan iristen ari dela, bere pegi izena duen zerriarekin eta bere konpartsako kideekin. Eta zuk ondo esan dezu ez da, iaz azkeneko urta izango zutela iragarri zuten, baina azkenean bueltatzea erabaki dute aurten. Kontxi Mendizabal omendu dute, eta goizeko 11etan Goztuna Ibañez gozo den datarira joan da konpartsa osoa ohiko omenaldia egitera. Orain urteroko moduan, plaza zarrera sartzen ari dira, txupinaztoan urtero bezala hementxe egoten baitira, zuzenean. Eta aipatu duzu Kontxi Mendizabal omendu dutela, inauterizale emakumezko bat, ez dira asko izaten, eta susmoa duz gaurko txupinazoak ukitu feminista izango duela, ze aurreratuko dugu ikusi dugunez, oinat, Kabialai elkarteak Hondarribiko Jaizkibel konpainia omenduko duela, beraz, oso pozik gaude hemendik, eta mikrotik esaten dutenaren zain, noski. Hori da, eta oso pozik ere eguraldiarekin hitzea. Ez dina ahaztu, aurtengo eguraldia betiko gaia izaten dugu inauterien atarian, eta arraroa baldin bazaigu ere, eguraldi iragarpenak eguzki borobilak erakusten dizkigu aurtengorako. Negu bero eta lehorra izaten ari gara, eta egia esan klima aldaketa 6 egun hauetarako, eskertuko dugu ez da izan, nik behintzat bai. Bai, egun hauetarako firmatuko dugu, prezipitazio arriskua oso txikia izango delako iragarpenen arabera, eta temperaturak ere izue atseginak izango dira otsail beterako, behar bezain besteko arropa jantzen badugu. 3-4 graduan ibiliko dira gutxienekoak, maksimoak berriz, 19 eta 25 artean. Eta euri pixka bat ematen du asteartean, baina oraindik urruti dago eta ikusiko dugu zer ematen duen asteak. Hortxe Iñaki Moyua irudietan, bere konpartsa eta txarangako zuzendari lanetan, pentsatzen dut berarentzako ere egun berezi izango dela gaurkoa, goizetik hasi eta goizeko ordu txikiak arte, eguna aprobetxatzen ibiliko dela Tolosar guztia bezala. Egun berezia bai gaurkoa hemen grabaketa edo zuzeneko hasi aurretik, komentatzen ari ginen kazetariok gogaitu xamar amaitzen dugula festa baino lehen, inauteri ez hainbeste hitz egin da, baina egia esan irudi hauek ikusi eta azten da aurreko lan guztia, eta egun zoragarria, eguraldia ere bai, eta urtora aipatzen duguna, oinatz, Txilaben suspertzea ja ofiziala da Tolosan, Bai, hori da, Txilaben suspertzea, lehen esan dugun bezala gu ere estrenuz etorri gara, Txilaba berriak estrenatuz, eta irudietan plaza beteta. Aldarrikapen eguna esan dugu, kartelak ere ikusi ditugu plazan zabalik, eta festa astear daitzea. Ez da ezer gelditzen? Hemen dira inauteriak, eta aldarrikapenak aipatu dituzu, urtez urteko argazkia ia berbera izaten da, baina lekukotasun historikoak uzten joaten dira pankartak, eta aurtengo protestetako bat behintzat, Arriaran gasolindegiko langileena da, greban daude
Astelenaz geroztik, beste pankartak oraindik irakurtzera ez gara iristen. Hemen alderantziz ikusten baitugu balkoitik, baina lortuko dugu bukatzerako. Horrelako trebetasunik behintzat oraindik ez dauket, pankartak eta izkiak alderantziz irakurtzeko. Aipatzeko, udaletxeko leiho nagusia oraindik itxita, pentsatzen dut, kutxunei omenaldia egiten hariko zaizkietela, pleno aretoan, eta minutu gutxi barru, balkoira aterako direla, suziria piztera. Bai, sari banaketa edo errekonozimendu horrek dakizuenez, txupinazoaren aurreko tartea hartzen du, nolabait solemnitate edo unkidura handiagoko zatia izaten da, eta lehen aipatu dizuegun bezala, Inkansables txaranga omentzen ari dira gaurkoan, bestela ere Inkansables ostegun gizenean protagonista izaten da Tolosan, Kabialaiko txaranga delako azkeneko 53 urtetan erraz esaten da, baina gaur bereziki sortzailei omenaldia egingo diete, eta Kanario eta beste 3 lagun, ea ondo esaten ditugun, Kanario, Moneo, Esnaola eta aztu zaigu laugarrena, gogoratuko gara, baina Inkansableseko guztiak bertan izango dira, pozik eta merezitako omenaldia jasotzen. Hori da, eta Itzea, hamarkadako lehenengo inauteriak, aldira hauek? Zalantza daukat, urtea hasizenean, Twitterreko beste hainbat eztabaiden artean, hori ere bazen tartean, diotenez hamarkada berria ofizialki urrengo urtean hasiko omen da. Dena den, gaurkoa zenbaki berezia izango da, 2-0 eta besterik ez dugulako, 2 eta 0. Hori da, 2 eta 0, 2020 urtea, 2. hilabetea, 20. eguna. Esan behar nuen, Gabonetako loteria orain izango balitz, segur batek, eta askok zenbaki hori aukeratuko luketela, ez da loteria erosteko momentuan. Bai, zenbaki berezia da, eta loteria ipatu duzula, gaur... Loteria gurea. Bai, hori da. Hemen egoteagatik. Gozatu irudizuek ere, isildu gabe ari gara hemen. Eta epatu dugun bezala, txilaben suspertzea, korporazioa balkoitan. Urtero aipatzen dugu balkoi horiek egunen baten erori ere egingo direla, eta aurten lehenengo aldiz Tolosako udalak nolabait modu txukunean antolatu nahi izan du balkoi horien banaketa. Kameralari guztiak, korporazioa, bai ofiziala eta bai kabialaikoa, eta parte-hartzaile guztiak ondo kabia daitezen, ea lortzen duten. Eta on, ostegun gizenek bere buelta plazan eman ostean, pentsatzen dut udaletxera sartzeari ekingo diola momentu honetan, irudietan ikusten ari garen bezala. Nahiko lan badu, plaza zar guztia zerkatzen jende tartetik. Bai, eta txerriak ere bere karga du lehengoan irakurri genuen. 14 kilo pixatzen omen ditu txerri polit horrek, eta ibili egin behar da egun guztian hori gainean dela. Ez da broma. Kotxaren gainean naiz eta metro desente edo kilometro desente egin Tolosatik barrena. Azkeneko metro hauek oinez egin ditu eta esan bezala 14 kilo desente dira egunean zehar gainean ibiltzeko. Eta Tolosarrak festaren zain eta festaren aurretik guztiek dakitenez, pregoiaren zain daude, minutu gutxi barru pentsatzen dugu, leihoak ireki eta mikrofono horretara aterako dela urtengo pregoilaria eta ikusiko dugu. Ara, hor dira. Bai. Uste baino beranduxeago, baina udaletxeko leiho nagusia irekitzen ari dira eta hortxe hasi dira banan-bana ateratzen, bai Patxi Amiano aurretik atera dana, ez dakit Ainhoa Onsalo ote dan edo... Ainhoa Onsalo, Kabialaiko kideak 3 eta aurreratu dizuegun bezala txupinazo feminista gaurkoa. Emakumeek ez dute sekula balkoia mentzadelako presentziarik izan, ea zer kontatzen diguten. Hori da, pregoia asteragoaz, beraz, pregoiarekin utziko zaituztegu. Kaixo, egunon, Tolosarrak, hemen zaudetenak eta falta direnak. Aurtengo berriak aurkeztera natorkizue. Lehenengoa, nire ondoko kideak izango dira,
gure beste berrikuntzak iratuko dutenak. Bigarrena, beraiekin ezagutuko dute geroxeago. Eta azkena, gaurko notizi nagusiena. Jakingo dutuenez, aurten gure kabialai kutxuna inkansables txaranga izendatu dugu. Makina urte kabialairen laguntzailea izan da, ostegun izen eguna indartuz. Eta urte berezia da beraientzat. Bere 50. urteurrena betetzen dutelako. Txaso? Bueno, eta hori ospatzeko, jai hasiera emango diogu, inkansable txarangari zoriona zuri abestuz. Deno batera, Deno batera! Zoriona zuri, zoriona beti, zoriona Konpainia bat agintari kalean gora, eskopeta eta guzti. Ez dakigu nortzuk diren. Plazan sartzekotan dira, egindekoa mesedez. Konpainia bat plazan sartzen ari da. Bai, egindekoa mesedez. Betxu, jaizkibe konpainia gea. Eta 52 kilometro egin ditugu, Onjarribitik Tolosara. Hemen pasaran ikusi ditugu txalupa badaudela, Onjarri bezala. Hemen gaina oso festa giro ona dago, beraz, ia ofizialtasuna edo zuekin parte hartu dezakegun, jak hemen Tolosan, inungo arazorik gabe, eskopeteroak, bai, mutilak eta emakumeak uztartu dituzue inungo arazorik gabe, beraz? Bale, osea, festan parte hartu nahi duzute? Itxo pixkat, galdera horrei guk hemen daukat Miriam kapitaina eta konpainia osoak egingo dugu. Inportazioa zaizu, guk? Hartu zuen demora. 1, 2, 3. Bai! Bueno, hemen berdintasuna gauzak asko zaintzen txelo. Konpainia! Hemen dikan aurrera Tolosako inautiritan izango zarete? 1, 2, 3.
Bai. Bueno, mira. A ver, referendum. Herritarrok, gurekin hartuko ditugu? Txapis, ez da entzun, badakit, ez dakit. Ez da entzun, Bai ezkoa batzuk. Bale. Join, kapitainak esango du, mesedez, importaz batzaizue. 1, 2, 3. Bai. Baiak esan duen entenak, Eta entzun. Nik entzun dut, bai. Itxaso, gauza, parte hartu, baino gauza gehiago egin ditzazkegu. Gure konpainiak, eskopeta hauekin, 80 dezibeliotik gora, ez deu tiro bakar bat botatzen. Hortaz aparte, badakizuegu, Hondarribin, basurako bolsa beltzez eta inguratuta paseatzen dugula herritikan, eta, klaro, astelenen sortzen dan basura guztia ere, hori ere kudeatu dezakegu. Eta 52 kilometro egin ondoren, oinez, 14 ordutan ere parte hartzeko gauzare badea, osea que... Eleante, Vale. Bueno, hemendikan aurrera, Tolosan guretzako ofizialak izango zarete. Zatorte gurekin festa ospatzera. Hombre! Ondo, Marian? Ongi etorriak eskarrik asko, Bueno, oso ondo. Badugu dut konpainio filial bat, gure festetan parte hartuko duena. Baina bai, inkansable txarankakoek, bakarrazi batzuk egiko dituzte eta denok lagunduko digu, eta gero ja, koetreari zua emango diote. Eskarrik asko, itxaso, eskarrik asko, itxaso. Un sol. Vale, proba. Bueno, guain, inkansables txarangakoek, garrasi batzuk egingo dituzte, guk lagunduko diegu, eta inauteriei hasiera emango diete. Gora uste egun gizen! Gora inautegia! Gora Tolosa! Ba, gora Kabialai! Bautxa!
Sí. Eta izugarrizko irudietan ikusten ari garen hau, plaza osoa saltoka, izugarrizko eguraldia, hemendik Kasino elkartetik ere Nafar zubia ikusten dugu, iaia Santa Clararaino jendetza, itzea, hau izugarria da. Poza eta sekulako giroa gola ostegun gizien besterik ezin dugu esan. Haze hasiera eman diogun inauteriei, Hondarribiko Jaizkibel konpainiari egindako omenaldi horretatik hasita, konpainia ofizial bilakatu du Kabialaik, eta hemendik ere zorionak eman dizkigu Jaizkibeli, Tolosako inauterietan ere haiekin gogoratu eta haien duintasuna txalotu dugulago. Hori da, zoriona Jaizkibeli, eta bueno, keinu txiki hori egin diete Tolosatik Hondarribira. Eta esan digute, Josu prest dagoela, kaleko norbaitekin, kaletik norbait, plaza norbait topatu duela, beraz, Josurekin utziko zaituztegu, eraz zer kontatzen digun. Alaxea, lankidok, hementxe gaude plaza zaharreko atzekalde honetan, egia esan barrukaldea baino lasaiago hemen atzekaldean. Jendea orain ateratzen ari da plazatik, baina hemen gonbidatu batzu ditugu, neska gazte batzuk, egunon. Egunon. Bueno, zer iruditu hasiera hau, zer iruditu Txupinazoa eta Pregoia? Ona, urtero bezala emozioz eta ilusioz betea. Eta, bueno, aurtengoan nahi bereziki gustatu zait emakume baten ahotsa entzun deula behintzat udaletxeko balkoitik eta hoixe guantxe gogokin. Gogokin, uste gizenaz gozatzeko asmotan, zaitzin dan zuen plana guain, edo? Bueno, pixka txarangan atzetik saldoka ibili, giroaz gozatu eta bazkaldu eta eguna disfrutatzea. Zuek Txupinazoa alare hemen atzekaldetik bizizan ezue, etzeatea ausartu, aurrera sartzen. Nik uste urtetik urtea pixkat eta atzeago juten gela. Usten utxikien edo aurren ibiltzen, baina gu batzen ere guztua, Ez dakit fijatu zeaten, baina lehen komentatzen nahitu galankidok, geozta txilaba gehiago ikusten diala, buzo gaino. Hoi ez dakit zuen arten komentatu zuen, edo? Nik ez komentatu baino pentsatu eta egia esan, iaz ere komentatu genuen gerozta txilaba gehiago zeudela, eta nahi egia esan politiagoa iruditzen zait. Ez kolore txugoa. Bai. Nik uste azken urtetako joera bat hartzen nahi dela txilaba, eta egia esan seinale ona eta pozgarria da nire ustez. Gauetan ere ikusten da, parrandan ere ikusten da txilaba eta hori poztekoa da. Eskerrik asko bikote, disfrutatu egunaz, eta inauteriez ere bai, oso luzeak direlako, eta animo. Berdin zuei baita. Eskerrik asko. Hortxe, gure bi gonbidatuen hitzak, eta honekin ustiko zaituzen nire festara noa, zue jarraitu hor lanean, ze agian ikusiko gara geroago. Gero arte! Gero arte Josu, eskerrik asko, eta festa hasi da, festa lertu da, plazan ikusi besterik ez dago, gezurra diruditzea urtebete pasadenik, eta astebete honetan mundutik isolatuko da Tolosa, bere unibertso propioan sartzeko. Bai, oinat zartu gara beste urtebete, baina horrela zartu liteke bat, giro honekin eta gustura gainera, eta aitortu behar dizuegu urtero, adrenalinaz lepo, bukatzen dugula saio hau, zentimetro karratu bakarrean salto egin ezinik, eta aurten eguraldia aprotxatuz eta giroa aprotxatuz, saioa saltoka bukatuko dugu, ze iruditzen. Primeran hitzea, zuk esan bezala, Kasino elkartetik, eskerrak eman beste behin elkarteari, privilegio hutsa da, hemendik inauterei hasiera ematea, plazak guri inbidia pixka bat ematen digu, ikusi besterik ez dago, hitzak nola esan duen ezta, jendea saltoka nola da bilen, beraz guk ere hori egingo dugu, plazara jetxiko gera, eta inauteri honako patza besterik ez da galditzen. Hori da, disfrutatu, zoragarri pasa eta urrengo urtean ikusiko dugu. Hori da. Gora inauteriak. Gora inauteriak. La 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 la.